Zainduta, esen. Lehen olatuaz geroztik, kutsatze daturik txarrenetan da pandemia. Transmisio datuak dira bereziki kezkagarriak. Osasun sisteman presioa agerikoa dela onartu du Gotzonez Sagardui osasun sailburuak. Bien bitartean gaur hasiko dira Osakidetza eta Osasunbidea 11 eta 9 urtekoak txertatzeko hitzorduak ematen. Era berean gaur aztertuko du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak COVID ziurtagiria beste eremu batzuetara zabaltzeko aukera. Fiskaltzak ontzat eman du Eusko Jaurlaritzaren asmoa. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudioetatik ari gara zuzenean eta hemendik eta ordu bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Abenduak 14 ditu gaur, asteartea da eta uholden ondoren Nafarroa hondamendi naturaleko eremu izendatuko dute eta kaltetutako udalerriek laguntzak jasoko dituzte. Maria Txibite uholdek kaltetutako 74 udalerrietako alkateekin bildu da eta ezoizko laguntzak jasoko dituztela jakinarazi die. Larrialdi egoeratako aurrekontua baliatuko dute horretarako eta bestetik kaltetutako ondasunak salbuetsita geratuko dira udal zergaik ordaintzetik. Bestalde Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eta Per Aragones Generalitateko presidenteak bi alden arteko lehen bilera egin zuten atzo, Pirineoetako lan elkartearen batzarraren baitan. Presidentzia leku aldatzeaz gain, harremana indartzeko ados jarri dira. Pandemiaren kudeak eta honen ondorio ekonomikoak eta ikus-entzunezko legea izan dute hizpide. Bestalde Eusko Legebiltzarrean gaurkoan beste urrats bat eman da datorren urteko aurrekontuak onartzeko. Gasteiz, Udan Arbeo dago lankidea eguerdion, osoko zuzenketak eztabaidatu dira gaur, zer erabaki da? Arazoak ditugu konexioarekin, ez dugu udan entzuten, saiatuko gara berriro ere berarekin konektatzen, esan bezala Eusko Legebiltzarraren atarian dago, azken berriak emateko, udane ez dakite orain entzuten duzun. Aurrera egingo dugu eta geroxeago saiatuko gara berarekin harremanetan jartzen. Ingurumen administrazioaren legea, badago baita ere lerroburuen artean gaurkoan eztabaida piztu du lege horrek eta atzokoan Mikel Otero Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea izan zen gakoak zaioan honen gainean hitz egiten. Praktikoan, esan dezakegu, ingurumen administrazioaren legea onartzearekin batera, badagoela emendakinean, orain azken xedapen, seigarren azken xedapen bezala gelditu dena, eta honek esaten duena da, lurralde antolamenduaren legeari gehitzen zaizkiola hainbait kontu, eta gehitzen zaizkion hainbat kontu horietan, ezartzen dela figura berri bat, goi mailako interes publikoko proiektuak izenekoak, eta figura honen bitartez, ustez, ingurumen aldetik eta sozialki interes orokorreko kontuak direnak, zuzenean ingurumen departamentutik, hau da, Tapiaren departamentutik, proposatuko direla eta Jaurlaritzaren gobernu kontseiluak onartuko dituela, ezta? Hori izango da mekanismoa. Zer suposatzen duen? Lurralde honetan, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, zeuden hainbat lurralde botere oreka eta instituzioen arteko oreka desberdinak, nolabait ere apurtzen direla, zuk esan dezun moduan, udalaren plangintza, hiri plangintza, proiektu interes goreneko proiektu hauen azpian gelditzen direlako, eta hortik aurrera, hainbat proiektu ezin ziren egin, udaleko hirigintzak horrela agintzen zuelako, hirigintza gainetik geldituko direla, ezta?
Eta esaten genuen gaurkoan Eusko Legebiltzarrean urrats bat aurrera egin dela, datorren urteko aurrekontuak onartze bidean, Udane Arbeo Gasteizen zaude. Zein da azken berria, gaur izan ere eztabaidatu dituzte eta bozkatu dituzte osako zuzenketak, zein da erabakia? Legebiltzarrean Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuei aurkeztutako osoko zuzenketak atzera bota ditu PSeren eta EAJaren gehiengoak. EH Bildurekin adostutako akordioari esker 9:30 hasi da ohiko osoko bilkura Pedro Azpiazu Ekonomia eta Ogasun Sailburuarekin eta jarraian banan aztertu eztabaidatu dituzte osoko zuzenketak. Oposizioaren ustez ez direlako Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak behar dituzten aurrekontuak. EH Bildurekin hainbat konpromiso eta 253 milioi euroko balioa duten aldaketak egin ostean iritsi da akordioa eta gaurko tramitea gaindituta abenduaren 23an onartuko ditu Legebiltzarrak datorren urterako aurrekontuak. Bestalde, hemengo Gasteizko aurrekontuei dagokienez, onartzeko aurrekontu horiek, onartzeko udal gobernuak eta elkarrekin taldeak akordioa lortu duten. Gasteiz da EAEko hiriburu bakarra, PSek eta EAJak gehiengo osoa ez duen hiriburu bakarra eta 3. urtez jarraian talde morearekin lortutako akordioari esker onartuko dituzte diru kontuak eta beraz datorren 2022. Urteko udal gobernuaren aurrekontu proiektua 411 milioi eurokoa izango da. Bestalde, Udane, Legebiltzarreko Osasun Sailak ere balantzea egin du eutanasia legea onartu zenetik, zertan da? Zen nolako prozedurak izan dira orain arte? Martxoan onartu zuten legea kongresuan, ekaina sartu zen indarrean eta ordutik Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 34 eutanasia eskaera egin dituztela jakinarazi du Osasun Sailak eta dagoeneko 13 pertsonari eman diotela hiltzeko laguntza medikoa. 8 paziente eutanasia egin aurretik hil dira eskaera egin zutenerako egoera larrian baitzeuden 12 eskaera aztertzeko prozeduran daude une honetan eta pertsona bakar bati eman diote ezezko erantzuna. Jarraian entzun dezagun Gotzone Sagardui Osasun Sailburua. Lege hau aldi berean eskubide berri batean eta osasun zerbitzu berri batean gauzatzen da. Indarrean sartzeak pertsona askoren nahia beteaz gain, gizarte osoaren aldetik interes handia piztu du. Eta legearen objektoren erregistroan 188 profesional sartu dira. 156 mediku, 29 erizain eta 3 psikologo kliniko. Eta bestalde egunotan ere ingurumen administrazioaren legea onartu da Eusko Legebiltzarrean, lege polemikoa eztabaida sustatu eta piztu duena, lehen entzuten genuen Mikel Otero, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea ere bere salaketa eginez. Izan ere interes orokorreko proiektu batzuk eraman nahi ditu aurrera Eusko Jaurlaritzak, Udane? Hainbat dira Eusko Jaurlaritzaren babesarekin martxan jarri nahi diren proiektuak, besteak beste hondakinak kudeatzeko plantak edota parke eolikoak eta gainera horiekin aurrera egitea dakarren ingurumen administrazioaren legea, zuk esan bezala pasaden astean onartu zuten Eusko Legebiltzarrean eta honekin horrek eragin zuzena izango du martxan jarri nahi diren proiektu horietan. Izan ere, udalek ezingo diote uko egin euren herrietan horrelako proiekturen bat ezartzeari. Gauzak horrela esaterako, Pilpilan da Bergara martxan jarri nahi duten pirolisi bidezko proiektua, planta oraindik Bergarako Larramendi industrialdean ezarrita ez dagoen arren, udalak adierazi du kalteak jada eragin dizkiola herriari. Izan ere, 200 langileko kooperatiba batek herritik alde egitea erabaki du. 200 langiletik gorako kooperatiba batek egoitza nagusia Bergaran duenak eta negozioa handitzeko Larramendiko industrialdera joateko zenak arrasatera joatea erabaki du Balogrinek pirolisi bidezko hondakin planta bat instalatu nahi baitu poligono berean. Larramendik bakarrik duten hondakinen tratamendurako planta Bergaran ezarri aurretik, honezkora eragin dota kaltearri zaio.
Eta gaineratu duenez enpresarekin harremanetan jarri ondoren arriskuri aurreikusten zuen, eta hori jakinarazita zien paper industriaren hondakinen tratamendurako plantaren inguruan aritu diren eragilei. Eusko Jaurlaritzari alderdi eta enpresei besteak beste, haien ekimenen kontuan izan zezaten. Orain ordea berandu da kooperatibak Arrasatera joango dela baieztatu baitu. Horrek eragingo du Bergaratik 200 lanpostu joatea. Ezin dugun hartu gure harrizen lanpostua galtzea eta Jaurlaritza eskatzen dotzagu aintzat hartu dizela enpleguan eragingo lukien kaltia. Hori ala Eusko Jaurlaritzak Balogreen Paper BC SL ikuste sortuko lituzken 15 lanpostuak herriko kooperatibako 200 horien gainetik jarri dituela salatu du Bergarako udalak. Eta nabarmendu du hondakinen planta Larramendian instalatzen bada ezin dela ziurtatu beste enpresa batzuk han instalatuko direnik. Udalak uste du Larramendiko poligonoa kondenatu dutela Eusko Jaurlaritzak eta bere menpeko den eta Larramendik kudeatzen duen Espri enpresa garapenerako euskal agentziak. Ehun ekonomikoa indartzea ezinbestekoa den une honetan, Espriren eskutik iritsi baita Balogreen Bergarara. Udala gaineratu du aurkeztutako proiektua arautegiaren kontrakoa izateaz gain hasieratik eragin dituela zalantzak herrien proiektu horrek ingurumenaren ikuspegitik. Eta nabarmendu du orain ziurtatu dela enplegua suntsitzeko bidere izan daitekeela. Horren aurrean udal gobernuak Jaurlaritzari eskatu dio aintzat har dezan enpleguan eragingo duen kaltea eta birpentsa dezala Balogreen Larramendin ezartzaren inguruan duen jarrera. Lanian gabiltz, baina ez dugu edozein modutan nahi berme batzuk. Eskerrik asko Udane Arbeo gurean izateagatik. Agur. Eta proiektu handi ezari garela, abiadura handiko trena dirustatzeko plana onartu du Akitania Berriko Eskualde Kontseiluak. Gehiengo zabal batez onartu du Bordelen bere egoitzan duen erakundeari dagokion 710 milioi euroko aurrekontua. Pirinio Atlantikoen Departamentu Kontseiluan Pauen finantzazio plan horren boza ostegunerako aurreikusia da. Eta Baionan berriz, Euskal Elkargoko kontseilariek larun batean hartu beharko dute erabakia. Hautetsian hitzek dagoeneko AHT linea berria ez dela beharrezkoa adierazi dute. AHT berriaren defendatzaile sutsua den Akitania Berriko presidentea Alain Ruseren aurrean. Eta ekonomia alorrean greba eguna dute gaur Bizkaiko zahar egoitzetan ELA eta LABE sindikatuek deituta euren lan baldintzak hobetzea eta lantaldeak handitzea eskatzen dute besteak beste. ELA sindikatuko arduraduna dugu pantailaren beste aldean, Irune Zerezo, hortxe zaude manifestazioan, eguerdion. Eguerdion. Zer moduz doa greba eguna? Oso ondo, kontutan izanik Eusko Jaurlaritzak eguneko gutxieneko zerbitzuak agindu dituela. Beraz, nahiko pertsona dago, kontuan izan da hori zerbitzu minimoak guztiak izan direla, beraz, baita ere salatzen duzue nolabait greba eskubide hori urratzen ari zaizuela. Bai, erabaki horrekin Eusko Jaurlaritzak ez du grebaren eskubiderik errespetatzen. Azken urte terdian ari zarete, behin eta berriro, negoziazioak aurrera eramaten, baina momentuz ez da lortu, akordio horik. Zein egoeretan daude gaurkoz Bizkaiko erresidentziako langileak? Zein egoeratan? Egoera oso larrian, nekatutak eta zerre, baina oso indartsu. Eta zeintzuk dira hitzarmenaren negoziazioan jarri nahi dituzuen puntuak, mahai gainean nahi dituzuen eskariak? Bai, gure aldarrikapenik garrantzitsuena zerbitzuaren publifikazioa da, baina hitzarmenean lan baldintzak guferekin parekatzea, ratioaren hobekuntza, langileak lehen egunetik hasita ordezkatzea eta lanaldi osoko kontratazioa izatea. Esan dugu urte bat baino gehiago daramatzazuela eskaera horiek eginez, baina patronalaren aldetik ez duzue borondaterik ikusten, zer ari da gertatzen akordiorik ez lortzeko? Patronalak mahai gainean jarri duen proposamen bakarra soldatak izostea eta murrizketak egitea izan da. Eta beraz, horregatik gaurko greba deialdia, hemendik aurrera ere mobilizazio gehiago ikusten dituzue? Bai, datozen hilabeteetan greba egun asko etorriko dira. Izan ere, lan baldintza hauek ez dira soilik langileen gain gelditzen, ondorioak ere dakartza zerbitzuan. Zenolako zerbitzua ematen ari da gaur-gaurkoz?
Bueno, lehentasuna negozioa denean ezin da zerbitzu ona eskaini. Hortxe gelditzen da, azken mezu hori, animo asko eta eskerrik asko gurean izateagatik, Irune Zerezo. Bale, eskerrik asko zuei. Agur. Agur. Eta politika alorrean, Nafarroako hezkuntza sistemak terrorismoaren inguruko 7 unitate didaktiko jarri ditu martxan. Espainiako gobernuko barne eta hezkuntza ministerioek ondu dituzte unitate didaktikoak eta Pilar Alegria, hezkuntza eta lanbide heziketa ministroak eta Fernando Grande Marlaska, Espainiako barne ministroak aurkeztu dute materiala Iruñean bertan. Unitate didaktikoak derrigorrezko bigarren hezkuntzan eta batxilergoan emango dituzte. Maria Txibiten, Nafarroako presidenteak adierazi du beharrezko materiala dela ikasgeletan. Consideramos un material necesario que se une a otras iniciativas que también estamos desarrollando en nuestras aulas. Que el terrorismo, la historia, lo que es, lo que implica, lo que fue, esté en las aulas es imprescindible para construir una sociedad plenamente democrática. Por eso, ese testimonio personal está también en las aulas en nuestra comunidad, porque la labor didáctica cobra más sentido, si cabe, con la historia contada en primera persona. Hain zuzen, Nafarroako unitate didaktiko berri hauek eta bestelako gai batzuk ere izango ditugu izpide, pantaiaren bestaldean dugun Tasio Arrizabalagarekin, Egiari Zor Fundazioko kidea da bera. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Esan dugu, terrorismoa ikasgai izango dela, hemendik aurrera, ez dakit unitate didaktiko horiek ikusteko, mamia zein den ikusteko tartea izan duzuen, baina lehen balorazioa zein izango litzateke? Ez, momentuz ez dugu, Egiari Zor Fundaziotik unitate didaktikoan edukiak aztertzeko tarterik izan. Baina, tamalez, Eusko Jaurlaritzak orain urte batzuk aurkeztu zuen eren unitate didaktikoari egin genion kritika berdina egin beharran gaude momentu honetan, ezta? Uste dugu horrelako ekimenak oso baliagarriak izan badirela, baina tamalez ikuspegi partzial bat eta errealitatearen parte oso bat eta urratu dian eskubide urraketa guztiak aintzat hartzen ez dituzten unitate didaktikoak eta planteamenduak uste dugu bizikidetzaren kontrako erasolarri bat bilakatu daitezkela eta errealitatearen eta urratutako eskubideen bisio partzial bat bakarrik eskaintzen duten ekimenak tamalez usten dugu gehiago erantzuten diotela errelatoaren batalla deitzen zaion horri, ezta, gertatutakoaren inguruko ikuskera konkretu baten inguruko ideia baten defensei, eta ez horren beste, beste balore didaktikoago batzuei. Errelatoa aipatu duzu, hortze ikusten genuen baita ere irudietan, aurkezpenean Fernando Grande Marlaska, orain barne ministroa dena ere aurkezpenean parte hartu duela, ezta, duen ibilbidea ikusita. Ezaterako baita ere komunikabideek argitaratu duten informazioaren arabera DBH-en ez da gali aipamenik egiten, ezta, beraz hortze ebidentzia batzuk ere egon badaude dagoeneko. Bai, horixe da niona, ezta? Irakurketa partzial batek azkenean interes politiko batzoi erantzuten die eta ez hainbeste interes didaktiko batzoi eta horixe da tamalez, oraindik ere mahai gainean daukaguna. Hortaz horrelako ekimenak, arriskutsuak izan daitezke, eraikitzen ari gean bizikidetza horren norantzkoan, ez? Bai, batez ere, jakinda ez hezkuntza alorrean izango duen eraginean, ezta? Honen aurrean zer egin daiteke? Nola aldatu daiteke hau intzidentzia, sentsibilizazioa egin behar da era berean, aldi berean? Bai, guk beti diogu, ez? Egiari Zor Fundaziotik gatazka politikoaren testu inguruan, gertatutako guztiaren inguruan, nola baitean, bakoitzak memoria poliedriko eta plural bat egitearen aldeko gara, ezta? Garbi dago, bakoitzak bere bizipenen arabera, dauzkan sensibilitateen arabera, edo gertutasunen arabera, gertakari batzuetan edo besteetan jarri beharko dula intentzio gehiago. Baina beti ere, puzlearen pieza bat bera ere, maitik kanpora utzi gabe, ezta? Hori egiten baldin badago azkenean, nion bezala irakurketa interesatuak egiten ari garako, eta horrek ez dio ekarpenik egiten, partekatzen dugun helburu komun horri, ez da, etorkizunean, gizarte sendo kohesionatu bat izatea, zeinetan
balore demokratikoak oinarrizkoak dian eta partekatuak dian guztien artean, eta ez dagon nolabaitean berriro ere gatazka piztuko duen arrazoirik konpondu gabe. Bada, aitortza, erreparazioa eta egiaren bila, Nafarroako torturatuen sarea eratu berri da. Zeintzuk izango dira lan ildoak? Nafarroako torturatuen sareak pixka bat helburu duena da, ezta? Akaso EAen jada orain urte batzutatik egin dan lan bat mahai gainean jartzea, ezta? Eta da Nafarroan torturaren biktimek izan duten errealitatea ikustaraztea, ez? Errealitate hori mahai gainean jartzea, ez? Nafarroan pixkanaka hasi zen jende taldetxo bat antolatzeko lanetan, eta Egiarizor Fundaziotik estatuaren biktimen alde edo defensan lan egiten duen fundazio izanik, ikusi genuen oso aukera errazala, gure babesa eskaintzeko torturatuen sare honi, eta pixka bat sostengu hori ere eskaintzeko. Ez da, izan ere, Nafarroan oraindik ere torturaren biktimen errealitatea ikustarazteko ekimenak beharrezkoak dira. Badakigu tramitean ez, martxan jartzeko lanetan dagoela da, estatuaren biktimak aitortzeko legea Nafarroan, testuinguru horretan, eta hortaz, uste dugu testuinguru horretan, horrelako dinamika bat martxan jartzea, benetan pauso garrantzitsua dela, nion bezala, torturaren biktimen eskubideen defensan jarduteko eta eskubide horiek aitortzeko aurrera pausoak emateko. Besteak beste, egin nahi duten gauzetako bata biktimen errolda osatzea, ez? Ahalik eta zintzuen, ahalik eta zabalen, eta horretarako norbanakoen parte hartzea ezinbestekoa izango da, baina baita ere erakundeen presentzia eta erakundeen parte hartzea erantzunkizuna ere hor klabeagakoa izango da. Bai, hori da, norbanakoen izen emateak pasadan larumatean egindako prentsaurrekoan hori azaldu zuten, ezta? Banan nahi duten nolabaitean zensatu, Nafarroan dauden torturatu guztiak zein dian, ezta? Gero ere, nion bezala, erakundeek eta zuk zenion bezala badutelako zer egina hortan, ezta? Norabide horretan. Azkenean, nion bezala, Nafarroko Parlamentuak estatuaren biktimak aitortzeko lege bat onartu berri du bertan, eta norabide horretan pausoak ematea beharrezkoa izango da, torturaren biktima guzti horiek egun batean dagokien aitortza eta erreparazioa eta egia jaso dezaten. Duela egun batzuk esan dugu aurkeztu zenutela torturatuen sare hori, Nafarroako torturatuen sarea, orain arte egun gutxi igaro dira, baina zen nolako erantzuna izan du dagoeneko? Erantzuna oso positiboa da, jendeari da pixkanaka interesatzen. Orain torturatuen sareatik azaldu zuten bezala, abenduan eta urtarrilean zehar, herriz herri bilerak antolatuko dituzte, torturatutako pertsona guztiek eduki dezaten aukera, ezta, beraien sarean izen emateko eta egin beharreko lanak orain egiteko. Eta pixkanaka hasi da martxan dinamika eta hori da garrantzitsuena. Hortxe, mezu horrekin gelituko gara, Tazio Arrizabalaga, eskerrik asko gurean izateagatik eta honen gaineko xehetasun guztiak emateagatik. Zuei eta nahi duzun arte, mila esker. Eta kultura alorrean berri triste bat, atzokoan Veronika Forqué aktorea hil baitzen, Iker Aginaga. Osasun mentala eztabaidaren erdira ekarri duen gertaera lazgarri batek astindu du iritzi publikoa azken orduetan. Veronika Forqué aktore madrildarrak bere buruaz beste egin duela jakinda astelenean, eta gertakariak erreakzio handana eragin du sareetan zein komunikabideetan. Pertsonaia publikoa izateak eragindako presioaren menpe bizi izan den zerrenda luze bateko azken biktima izan da Forqué askoren ustez, eta osasun mentalari gizarteak zein osasungintza publikoak ematen dioten arreta eskasa azaleratu du gaiak. Bere ibilbidean, publikoki esan zuen aktoreak behin baino gehiagotan depresioak jota zegoela, uste baino ohikoagoa den gaitza azaleratuz. Bere azken telebista agerraldian ere aitortu zuen ez zegoela ondo, eta azken orduetan salatu denez, Telebisión Española kate publikoak bere ezegonkortasuna baliatu zuen audientziak igotzeko. Horrek, kritika eta irain uholdea eragin zion aktoreari bere sare sozialetan. Mezukotan, bere egoera emozionalagatik iraindu izan dute hainbat ikuslek. Horiek horrela, gaiaren inguruko hausnarketa sakona eskatu dute sare sozialetako hainbat erabiltzaileek eta Forqueren lankide horiek.
Willy Toledo aktorea bera kritiko agertu da Espainiako kati publikoarekin esaterako. Zinema eta antzerkiak aktore erraldoia galdu du Forkeren eriotzarekin. Hamarnaka film, antzezlan eta telebista saioetan egin du lan 70ko hamarkadatik. Eta besteak beste, Fernando Trueba, Pedro Almodóvar edota Fernando Colomo zuzendariekin aritu da horietako batzuetan. 4 Goya sari irabazita, gala horretan aintzatespen gehien jaso dituen emakumea da Forke, eta Feroz, San Jordi eta Max sarietan ere izan da irabazle, beste askoren artean. Bestalde, larunbat honetan, abenduaren 18an jokatuko da Bizkaiko bertsolari txapelketaren finala. Zure gelako ume baten Abenduaren 18an Bilbon jokatuko den Bizkaiko bertsolari txapelketako finalak baditu parte hartzaileak erabakita. Iragan asteburuan jokatu zen 3. eta azken final aurrekoa Larrabetzun eta Nerea Ibarzabal Salegi markinarrak irabazi zuen hura. Hala, zuzenean lortu zuen finalerako sailkapena. Aurretik Gorka Pagona Barragak eta Etxaun Lekuek eskuratu bezala, Etxebarriako eta Kaldakaoko saioak irabazita. Hiru horiez gain, beste 5 bertsolarik osatuko dute finala. Aurreko fasean puntu gehien eskuratu dituzten 5 alegia. Hain zuzen, Aitor Bizkarra Ruiz, Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola, Jone Uri Albizuri, Onintzen Beita Maguregi eta Xabat Gaieta Beitia Abaroa izango dira txapelaren lehian datorren larun batean. Miribilako Bilbao Arena pabiloian ospatuko da finala eta han izango diren 8 parte hartzaileek lekua bermatua dute 2022an jokatzekoa den bertsolari txapelketa nagusian. Ez dira bakarrak izango aldiz. Bizkaiko txapelketan aritutako Miren Amuriza Plazak eta Oiana Bartra Arenasek ere lortu baitute txapelketa nagusian aritzeko txartela. Gainera, Bizkaiko txapelketaren talde antolatzaileak jakitera eman du nork jantziko dion txapela 2021ko irabazleari. Aurrenekoz 2 lagunen artean egingo dute, Moisesen Beita eta Joseba Etxeberria. Haiei omenaldia egitea erabaki du haiek ere kide diren talde antolatzaileak. Biek batera txapela janztearekin, taldean egiten denak duen balioa azpimarratu eta simbolizatu nahi izan du elkarteak. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan Hugo Maior izango dugu, EHUko Ikerbasteko ikerlaria da bera, eta egoera epidemiologikoaren gainean arituko gara ordu batetik aurrera, baina aurretik gogoratu 11 telebistak ez zuen babesa behar duela, aurretik ditugun erronkei aurre egiteko eta baita ere edukiak, kalitatezko edukiak bermatzeko. Horretarako 11 telebistak 11 fundazioa sortu du eta kideek ekarpenaren euneko 30 itzuliko zaie errenta aitorpenean, orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da 11 telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Kaixo, herrietan taldea gea Mutrikutik eta gure bideoklipa Begiradak izenekoa aurkeztea gatoz. Plataforma digital lanetan entzun gaira kasue. Osatu! Goxoak, liuragarriak, beste batzuk
gora ezean, galtzen dira bidean, konplizitate aurkitu nahiean, begirada. Arimaren lehioa, bihotzaren hizkuntza, bihuzten gaituen izpiluaren izla, izueten irudia, irudi baten hitza, isiltzen dugunaren oihartzuna, begirada. Garri, temati eta zelatariak goitik berako erradiografiak misteriotsu xola gabe hotzak edo tautak gezurrez mozorrotutako egiak begirada. Arimaren lehioa, bihotzaren hizkuntza, bihuzten gaituen izpiluaren izla, izueten irudia, irudi baten hitza, isiltzen dugunaren. Eta egunero legez elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Hugo Mayor, EHUko Ikerrebaskeko ikerlaria, eguerdion eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Eguerdion, bai. Pandemiaren bilakaerari buruz hitz egingo dugu, baita ere, honekin lotutako azken berriei helduko diegu, horietako bat da COVID ziurtagiria, ezta? Gaurkoan auzitegi nagusiak erabakiko du edo aztertuko du COVID ziurtagiri hori beste eremu batzuetara hedatu ala ez. Ikamika handia sortu duen gaia da, ez dakit ikuspegi zientifiko batetik zein da zure iritzia? Bueno, badakigu virus honi aurre egiteko ahal eta neurri gehien jartzen badira ekidituko dela, ez, bere edapena. Baina, hori esan da ere, badakigu ere txertatuok ez degula guztiz ekiditzen kutsatzeak, eta orduan hor ere transmisioak badirela, orduan badauzka arista ezberdina honek. Hortik ikusten dugu, ekarri duzula CO2 neurgailua, behin baino gehiagotan azpimarratu duzu, ezta, zenolako garrantzia duen, batez ere eremu itxietan CO2 neurgailu horiek ezartzea, adibidez Asturiasen orain ere ezarriko dituzte, eremu itxietan COVID ziurtagiriaren ordez, horixe ere hemen egin zitekeen? Hori da, azkenean pasearekin nahi danek ditu da kutsatzak egotea barneko lekutan. Baina badakigu distantzia mantenduta barneko lekuetan aireztapena nahiko badago, eta da kasua ez, orain nahiko balore bajoan dago lan neurgailua, badakigu kutsatzeko arrisku oso txikia dela. Orduan bada modu bat jendeari eragotzi beharrean leku batzutara sartu, da leku horiek seguruagoak egitea, ez? Eta hori da Asturiasen apostua egin dute, zatea ez diogu inori eragotziko sartzea, baizik eta lekuak seguruak egingo ditugu. Eta hori bada modu bat, kutsatzeak asko ekiditzeko, ze badakigu barne lekuetan, 20 aldiz kutsatze gehiago ematen direla, kaleetan baino, eta hori lotuta dago batez ere, aireztapen nahiko ez egoteagatik. Era berean, gaurko beste berrietako bat da, umeen txertaketa hasiko dela aurki, gaurkoan ematen ari dira zitak, 11 eta 9 urte bitartekoak txertatzeko, ezta? Azken egunetan ikusi dugu zenolako intzidentzia tasa altua izan duten aurrek, txertaketa izango da gakoa? Bueno, ikusi izan dugu txertaketa kanpaina hasi zenetik, Gabonak aldera, adinka inzidentziak edo tasak adintarte bakoitzan juten ziren jeisten txertatzen ziren arabera. Orduan, orain ez udaran izan zen gazteena, orain dikan txertatu gabe zaudela, orain da umeena, txertatu gabe daudelako. Horrek lagunduko du, lagunduko du edapena neurri puntu bateraino etetzeko. Baina badakigu esan dugun bezala txertoek ez dute 100%ean ekiditzen kutsatzeak ez, izango da 160 edo aldaera berriarekin igual berauko.
Orduan, ez du guztiz, ez da gako izango gauzak guztiz aldatzeko lagunduko du, baina beste gauzak ez baditugu egiten kutsatzekateak etetzen diela ziurtatzeko, ez dut uste horrekin bukatuko denik pandemiak. Zeri egozten diozu aurren artean egon den intzidentzia tasa altu hori? Badakigu orain arteko txertatu gabeko taldea izan dela, orain arte txertorik ez zegoelako beraientzat, ordu asko igarotze dituztela ikastetxeetan, ez da, ere muitxietan, zeri egozten diozu kutsatze maila altu hori? Bueno, esan bezala ez, beste adintarteetan txertoagatik mugari gara jartzen birusari, orduan birusa bidatzen du bidea, beste zerbait berririk egiten ez dugun bitartean, bidatzen du bidea babesa gutxiago dakatenen artean, ez? Lehen ere umeak zeuden kutsatutak, baino besteok ere kutsatu da ginenez, proportzionalki esen nabaritzen, orain beste guztia babestuago gaudenez, haiek kutsatzen dira gehiago. Nik uste hori dela, batez ez, eskoletan egon dira orain arte bezala, ez da aireztapena, landu da, batez ere lehioak irekitzen, ez da neurtu, ez da modu ofizialean beste herrialde batzutan bezala ziurtatu eskoletan aireztapena egokiena zela eta ez gehiegi. Orduan, bereziki, esango nuke besterik gabe, muga jarri dizkiogula birusari beste adintarteetan, eta orduan berez irrikituak topatzea ditula. Horrelako bezalako CO2 neurgailuak ikastetxeetan ezarri beharko lirateke? Bai, argi dago, beste herrialde batzutan hori implantatu da, eta horrekin lagundu da neurri batean, kutsatzeak ekitzea. Azkenan, birus hau arnasketa sistemaren bitartez doa, norbait kutsatua badago botako du hitz egitean airean, eta distantzia gertuan badaude kutsatzen mota batzu dago gotikolan bitartez, baina leku aireztapen gabeko leku batean airean geratzen da ere, aerosoletan. Orduan horrekin modu indirektoan bada ere, neurtu daiteke zenbat aerosol edo zenbat birusa egon daiteke, batez ere orain bezalako momentu batean, inzidentzia hain altua den momentu batean, eta horrekin aireztapena ziurtatuz, birus horiek, birus partikola horiek kanpora atera daitezke, eta hori da nolabait neurtzeko eta jakiteko. Datuek diote lehen olatuaz geroztik kutsatze daturik okerrenak ditugula gaurkoz, gainera jakinda ez da herritarren ehuneko handi bat, ehuneko 90 baino gehiago txertatuta dagoela, ez dakit zer gertatu da, nola heldu gara puntu honetara? Bueno, bai, zenbakiek gutxi gora bera esatu dute, intzidentzia 1000-tik gertu dago, orduan horrek esan nahi du, 100 pertsonetatik bat kutsatuta dagoela gaur egun. Hori da, atzeman dienak, eta badakigu positibitasun tasa portzentai nahiko altua denez, 13, badakigu kasu asko eskapatzen egon diala. Orduan, izan daiteke uneko bat izan berren, uneko bat terdi edo, eta hori da gutxi gora bera, estimazioa iazko martxoan olatuan egon ziren kutsatu kopuru berdina, ez? Hor, argi ikusten da, gairean geratzen da, txertoen eragina, bai, ze garai horretan kutsatzeko kopuru honekin egunero 40 pertsona hiltzen ari ziren, UCIak guztiz saturatuta zeuden, eta gaur egunez, orduan txertoa badu bere lana. Baina, gertatzen ari dena da, badirudila txertoan bakarrik oinarritzen ari garela birusari aurre egiteko, eta beste neurri asko bertan bera utzi da, ez? Duela urte bete adibidez, zeuden muga asko, zegon toke de queda, zegon zenbait gauza itxita, eta horren bitartez mugatu zen birusaren edapena. Orain gauza guztioik ez daude martxan. Txertoa dakagu, babesa ematen digula, baina ez da uneko egun. Orduan, birusari bidea ematen badiogu, transmisio kateak mantentzen badira, eta ez badan nahikorik egiten horiek etetzeko garaiz, zabaltzen ari da. Kontua da, gaur egungo egoerari ea bere kabuz buelta emango du, edo zerbait egin beharko duen, ze bestela igual, mendiki aste batzutara, iruko iztu egingo da inzidentzia, ez dakigu hori. Ikusi egin da, segun jendeak zer egiten zuen, igual posiblea dela, nahiz eta neurririk esartu momentu batean buelta eman, baino ez dakigu hori gertatuko den edo ez, eta hiruko iztuko balitz, ez da bakarrik kasuak ez, gero ospitaliratzeago doaz gora, eta orduan ikusiko genuke egoera txarrera joango dela. Beste erkidego batzuekin konparatuta, kutsatze nabariak dira Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan ere, zinezan daiteke horren asalpena? Bueno, hor erkidegoan bertan barruan ikusi dezakegu, Gipuzkoak ditun zenbakiak eta Bizkaiakoak ez dira berdinak, ez? Nolabait eta asteak izan dira, inkluso hilabete bat edo bi ikusten genula Europatik zetorrela olatua, ekialdetik mendebalderuntz, eta iparralden egon dira datuak oso altu ere duela aste batzuk, oraindik uste Gipuzkoakoa baino altuago diela edo inguru hortan, eta adibidez Bizkaia atzetik dator. Eta ziurazki Bizkaia atzetik etorriko dira Burgos, badago nolabaiteko propagazio gertutasunatik. Ez da faktore bakarra, beste faktorea izango dira ziurazki, eguraldia, beste faktore ezberdinak,
Baina horrela simple bat hartzekon, badirudi, zu bat bezala badala leku hurbiletik hurbilara badala mugitzen ez dala hainbeste urrunera batean baizik eta edatzen dijoala. Eta azken asteetan aldaera berri bat ere heldu da gurera. Omikron, zer dakigu gaur arte horri buruz? Kutsakorragoa omen da, baina birulentoagoa da, txertoek zer nolako eraginkortasuna dute aldaera berri honen aurrean? Oraindik gutxi dakigu, izan zen azaroaren bigarren 15aldian, edo erditikan hasi ziela kasuak atzematen Sudafrikan, orduan badakigu kutsakorragoa dela, hori agerian dago jaz, eta oso azkar edatzen ari da, Ingalaterran ari da esaten, segun zonalde batzutan kasuen erdia badala ja. Orduan, kutsakorragoa denez, horrek tentsionatuko du azteko lehen arreta. Ze hor kasu asko hartzeko gaur egun nahiko arazo dituzte, beste gauza behaien eguneroko lan egin alizateko. Hospitalizazio eta hildakoekin informazio hori oraindik ez dakigu, horiek beti pixkat atzerago datoz, hospitalizazioa 7-10 egun, segun larritasunekoak, hildakoak 2 astetara, orduan datu horiek oraindik ez daude depuratua nahiko jakiteko hilabete bat baino gutxiago pasa delako. Orduan hor, baina deltarekin bezala, adi berreak, kontuz ibili berreak, transmisio kateak etetzeko, geroz eta kutsatze gehiago, arrisku gehiago, nahiz eta hain larriagoa ez izan, baina hala ere, kasu gehiegi badaude, arazo bat izango dugu ez. Eta txertoei buruz dakiguna da, antigorputzen aldetik behintzat, babes gutxi ematen digula. Baina badago bi parte ez, babesa txertoen bitartez irakasten diogunen gorputzari, irakasten diogu garatzeko antigorputzak, baina gero ere badago respuesta humorala ere, dala respuesta zelularren abarkatu. Eta hortaz oraindik gutxi dakigu, komplikatuago da hori esperimentuak eta egitea, eta orduan ikusi beharko da, benetan mundu errealean ze gertatzen ari denez, eta jendea gaixotzen ari den asko, eta hori ospitaleko presioarekin ikusiko dago. Omikron eta bestelako aldaera berrien aurrean aurreikusi daiteke gizarte osoari edatzea errefortzu dozi hori? Momentuz ikusi da, azken gazte gutxi hauetan egin dien esperimentu edo neurketa batzuekin ikusi da Omikronen aurrean 2 dosi oso gutxi dela ez duela nahiko babes ematen. Eta 3 dosikin orduan igotzen dela. Ez da igotzen euneko unera ere ez. Igotzen da deltarekiko 2 dosiekin geneukan babesa emateraino. Orduan, hori behintzat da neutralizazioa ikuspegitik, eta horrek gero gaixotasun larriarekiko igual hobeago dira emaitzak, ez dakigu oraindik, baina itxura du nola nahiko ezberdin den virusa eta eskapatzen da gehiago txertoatik, eta guztik ez egin, dosi estra batekin gorputza pixkat babes handiago daka. Ez dakiguna da, horrek ere, hemendik hilabete batzutara, oraindik beste dosi bat beharko den edo ez, hori oraindik ez dakigu, eta arrisku hori dago, koronavirusekin, badirudi gaitasuna dakatela, sortzen dugun babes horri alde egitea, denborak esango digu hori. Pfizer konpainiak gaurkoan ere kaleratu du, agiri bat esan ez, agian 4. dosia ere behar izango dela kasu jakin batzuetan. Hor gaizki dago gaur egun gertatzen ari dena zentzorretan da, farmazeutika berak gomendioa ematea, ez luke berak eman behar, gomendio hori daude agentziak, medikazioen agentziak datuak begiratzeko eta aztertzeko ze babesa ematen duten txartoek. Orduan, Pfizer haien produktua saldu nahi izatea, igual normala da, baina igual itxen behar dugu medikazio agentziek zer ikusten dute eta horren arabera hartu beharko dira erabakiak bai. Datuak komentatu dituzula, informazioa ematerako orduan, gaur ere, erabiltzen dugu intzidentzia tasa, pandemiaren larritasuna neurtzeko. Neurgailu hori egokia da edo bestelako informazio bati ere begiratu beharko genioke? Inzidentzia ematen digu, behintzat orain arte atzeman diren kasuak, ze askotan ere eskapatzen dira kasuak, eta horrek aurre ikuspen bat eman dezake hemendik aste batera ospitalean zer gertatuko den, eta hemendikan 2 astetara hildakoak egongo dien, kopuruak zeintzuk izango dien. Beraz, ezin dugu gaur egungo intzidentzia konparatu duela urte batekoarekin, orduan txertoa ez egon eta orduan intzidentzia ezberdin korrelatzen da ze larritasuna izango gaixotasuna, baina adibidez konparatu dezakegu udararekin. Udaran ja zaurgarri guztiak txertatuta zeuden
eta orduan momentu horretan zegoen inzidentziarekin eta zegoen presio hospitalarioa orain proportzio berdina izango da. Beraz, nire ustez, bada beharrezkoa inzidentzia erabiltzea, ze azkenean da lehenik neurtzen den, neurtzeko dakagun lehenengo datua, eta itxoiten badegu hospitalizazioak neurtze arte hori da 10 egun berandugo, eta berandu egi da, gehienetan. Orduan, nire ustez, bai, jakina, proportzioa ez dela duela urte beteko berdina. Baino bai da, udaran segun proportzio berdina. Orduan, zentzu horretan uste erabiltzen jarraitu behar dela, bai. Eta ospitaletan larri daudenen artean, ematen den informazioaren gainean, informazio gehigarria beharko liratekela uste duzu, beste herrialde batzuetan ematen dute, ez da, adina txertatuta dauden ala ez, hori esek informazio gehigarri hori erabilgarri izango litzateke? Bai, informazio horrekin, beste herrialdetako informazioekin ikusi ahal izan dugu txertoen dakaten ematen duten babesa, ez? Eta nire ustez, datu horiek hemengoak izatea, ze azkenean populazio bakoitza ezberdina da, eta eman diren dosien, denbora dosien artean, eta erabili diren txerto ezberdinak, populazio bakoitzan ezberdina. Orduan, nire ustez, informazio hori eman marko zen, bai kasuen artean zenbadien txertatu da zenbatez, baita hospitalizatuak eta baita hildakoak, azkenean informazio datu horietatik, hortikan halko degulako jendeari esan ikusi, hau gertatzen ari da, txertatuen artean, hau txertatu ez dien artean, noski tasa normalizatu behar da, txertatu gabea askoz gutxigo daudenez, inzidentzia gutxigo izango du absolutoa, baino erlatiboki konparatuta, nire ustez datu horiek eskuragarri izan behar ziren, eta gaur egun ere ez dugu lertzen zergaitik ez diren ematen bai. Esan dugu hasieran, ez da, kutsatze maila oso altua dagoela, gaurkoz, eta honi aurre egiteko zen nolako garrantzia du testak egiten jarraitzea, arakatzaileen lana bermatzea, horri behar besteko arreta jartzen ari zaio? Ez dakigu, badakigu aztarnatzaileen kopurua asko jaitsi dela, kaleratze batzuk, kontratu luzaketa batzuk, eziala luzatu kontratu batzuk. Badakigu jendea sare sozialetan ari dela kexatzen, zenbat egun pasatzen diela, positibo ematen duen batetik benetan kontaktatu arte. Orduan, argi dakaguna da, nahi badegu transmisio kateak eten, zeo zer egin behar dela, horiek etetzeko, eta modu bada, aztarnatzaien bitartez. Badakigu ere jarri dela tresna informatikoa, horren bitartez gaur egun edo norbait ere hartu dezake ez, eta orduan, behintzat horrekin erreztu alda ere, akzesoa izatea, testak egitea, antigenotestak badira ere, baina hori hona da. Bai, argi dago testen bitartez, kontseillara bera esan du, Gabonetako ahal eta jendea testak egitea gomendagarria dela. Testa behar ditugu, transmisio kateak etetzeko kontaktuen artean testak egitea lehen beharrezkoa da. Azkenean, birusa ez da airetik sortzen, ez da airean mantentzen da, baina ez da bere kabuz sortzen, pertsonatik pertsonara orduan identifikatzen bada nordakan momentu batean, horrekin ete daiteke beste norbaiti pasatzea. Testuinguru honetan berriro ere ezarri da, osasun larrialdia Euskal Autonomia Erkidegoan, labiak ere aldaketa batzuk izan ditu, nola baloratzen dituzu? Bueno, labiari buruz egia esan gutxi dakigu, hori, labi teknikoa suposatzea txosten teknikoak egite ditula aholkularitza bezala emateko beste labiari eta gobernuari, nun normala denez politikariak hartu behar dituzte erabakiak. Baina berez labi teknikoak ze gomendatzen duen ez da publikoa, eta hori oso arraroa da, adibidez Ingalaterran badakigu olako komite bat dago eta horrelako proposamen edo gomendioak publiko egiten diela, kontrastatzeko ere jakiteko, agian labi teknikoa ari da proposatzen gauza, gero erabakitzen dela ez egitea, beste arrazoengatik, baina justifikatua badago egitea edo ez, baina behintzat gardentasun hori bai faltan somatzen da jakitea zertan oinarritzen dira erabakiak, orain arte egindakoa ea aztertzen ari den ere, suposatzea labi teknikoa jarraipena egingo diola, orain arteko erabakiei ikustea ze funtzionatzen duen eta zerrez, ze junbeharko gera, bi urte gabiltza egunekin ja, junbeharko gera ikasten ze funtzionatu duen eta zerrez, eta horren arabera erabakiak jarraitu hartzen, Orduan, argi dago, behar dela asesoria tekniko bat, gobernuak bere erabakiak hartzeko, baino arraroa edo ulergaitza dena hori publikoa ez izatea, azkenean instituzio publikoak dira eta informazio hori publikoa izan beharko litzateke.
Aipatzen duzunaren arira, politikoki hartu diren erabaki batzuk ez dira bat etorri pandemian zehar, zientzialariek, divulgatzaileek esaten eta holkatzen zenutenarekin. Pandemia garaian ezinbestekoa da konfiantza izatea, ezta? Ez dakit nola ikusten duzu egoera. Bai, argi dago, ez? Koitza gure aldetik ari gara saiatzen transmititzen gizarteari zer da garrantzitsua eskutsatzeko, non dakasun arrisku gehiago kutsatzeko, non gutxigo neurriak hartzen dienean, balioan jartzen, ez? Badira zenbait gauza egiten diala eta balio dutela. Baino faltatzen da batzutan pedagogia, ni ustez, instituzionaldetik argi azaltzeko, ez? Erabaki hau hartzen da ikusi dalako hau hemen edo beste nonbaiten eta horren arabera eta izatea oinarri bat, ez? Oinarri epidemiologiko bat eta adibidez, badakigu gaur egun badagoela ja lege bat esaten duela kalean distantzia ezin bada mantendu musukoa erabili behar dela. Orduan, hortaz gain adibidez, derrigortzea mendian erabiltzea musukoa, inork ez du ulertzen, ez? Holako planteamenduak botatzen dinean, ze badakigu birusa mendian ez dela airean geratzen, leku itxietan bai, baina leku irekitean dispersatzen da, orduan, distantziak ezin dienean mantendu, hor argi dago behar dugula musukoa, baina beste lekuetan, ezkenean, gero ikusi izan genuniaz, adibidez jendea joten zela tabernetara musukoa kentzea, deskansatzea musukoaz, eta hor kutsatzen ari zela, orduan, mezu argi izan behar da, kutsatze gehien barneko lekuetan gertatzen dira, edo distantzia ezin dugunean mantendu gertatzen dira, orduan, zure kabuz basoaz hortikan, ez duzu musukorik behar, baino terraza batean oso hurbil egon behar jendearekin, edo distantzia mantenduta bada ere, barneko lekuan aire estapenik ez dagoen momentuetan, hor dago arriskua, ez? Eta fokoa eta pedagogia behar da, ze bestela ikustezu jendea, inkluso bere kotxean gidatzen bere kabuz musukoarekin, ez? Ez gaude komunikatzen gauzak ondo, zerbait behar da, benetan transmisioa etetzeko. Horregatik dira garrantzitsuak zientzialariak, divulgatzaileak egiten ari zareten lan hori, referente gisa. 2 urte igaro dira pandemia hasi zenetik. Ez dakit kudeaketaren ebaluaziorik egin ote den, protokoloak badauden aurreikusitakoaren aurrean, izan ere badirudi nolabaiteko improvisazioa dagoela nagusi. Bueno, behintzat publikoki ez da atera, olako ebaluaziorik, zenbait arloetatik egin genuen olako ekarpen bat liburu zuriaren bitartez duela hilabete batzuk, ikusten genolako beharra zegoela, pixka bat atzera begiratu, zertan asmatzen ari zen, zertan zen asmatzen, baina azkenean lan hori instituzioak egin beharko zuten, momentu batean, azkenean haiek dira gidariak, hartzen dien erabakien gidari, eta horien eraginkortasuna neurtu beharko litzatekela, eta hori egiten ari den, eta horren ebaluazio egiten ari den, bentsat publikoki ez da llegatu, ez egin denik. Orduan, ez dakit hori noiz gertatuko den, edo ze bestela, azkenean 2 urte luzatzen ari da hau, neurri batean, egindakoa ez dalako aztertu igual, eta zer funtzionatzen duen ez dalako aztertu, eta ja 7. olatuan gaude, lehenengoa izan zena ia ez dana kontatzen, eta gero beste 6, udaratik, orduan, bai. Eta egoerari aurre egiteko besteak beste Osakidetzan lehen arretako harta batzuk ez direnak, bere biziko garrantzitsuak ez direnak, atzeratu egingo dira, ez? Osasun publikoa indartzea baino kontrakoa, ulergarria da erabaki hori. Nik uste hori ez da ulergarria, inorretzat ja hori 7. olatuan gaude, ez da oraingoan bakarrik, aurreko olatu batzutan ere, ete dira zirugiak, ete dira zenbait gauza, eta azkenean ez dela COVID-a bakarrik, COVID-a kolapsatzen badu sistema, beste gauza guztiei ezaguile aurre egiten, eta hor gaixotasunak ari dira edatzen, eta hildakoak gertatzen ari dira, arreta behar bezala ez da galako ematen ez, behar den momentuan ez da alako detektatzen gaixotasunak, orduan, guzti hori ikusita, gaur egun oraindikan harri berean erortzea, ez da oso ulergarria eta jendearentzat nekagarria da, jakitean behar dezula medikura jun, eta igual urtarrila 10 arte ezin dezula medikura jun, eta bitartean zerbait gertatzen bazaizu zer. Zer aurreikusi daiteke datozen asteetara begira, Gabonak atilloka ditugu dagoeneko, eztabaida piztu da, zer egin afari horiekin, zer aurreikusi daiteke egoerako okerrera egingo duela urtarrilean? Bueno, momentu honetan okerrera ari da, ez da atzematen momentuz tendentzia aldaketarik, eta zer ez egiten ez bada, birusa esponentzialki jarraitzen du edatzen,
erretzeko materialak topatzen duen bitartean, ez? Hola, zu bat izango diz bezala, kombustible, ez? Erregai dagoen bitartean, jarraitzen da edatzen. Beraz, eta badakit, teknikarien aldetik saiatzen ari diela, anbito ezberdinetan eskatzen neurriak hartu behar diela, kutsatzeak etetzeko, zabaltzen ari delako. Orduan, bai, ez da, baliteke modu instituzionalean ezerrez egitea, eta azkenan herritarron aldetikan mugatzea gure mugimenduak, eta horrek ere eragina bat izan dezake, bai, ez dela bakarrik izan behar. Baina, gidari diren instituzioa beharko lukete pixka pentsatu, aber zer egin daiteke, kutsatzeak etetzeko, ikasitakoarekin, azkeneko 2 urte hauetan, eta berriro ospitaleak eskolapsatzeko dagoeneko uste eren bat digela ziuko eak daudenak ja COVID-ekin, eta hori jarraitzen badedatzen, egoera arriskutsu batean jarriko ginatekela berriz. Zientzialari gizaztein nolako neurriak hartu beharko liratekela gomendatuko zenuke? Gauza asko daude, ez? Argi, leheno aipatu dugu, behar dela komunikazio argiago eta pedagogikoa, bestetik badakigu aireztapena barneko lekuetan nahitaezkoa dela, ez? Ziurtatzeko, ez gaudela elkarrekiko arnaz hartzen, badakigu, modu pertsonalean ni ez naiz hori sartuko leku itxi batean FPP2 musuk hori gabe, jendetza badago eta aireztapenik ez badago, ez? Eta orduan jateko eta elkartzea hobeto da kalean, aukera badago, eguraldia berriro eguzkitsu dela, hotza egin arren, ondo jantzi eta ale eta gauza gehienak kalera mugitu. Eta bitartean, saiatu beharko genuk ere indartzea osasun sistema, alde batetik dago lehen arreta eta ospitalak, eta baino bestetik ere osasun publikoa dela, medizina preventiba edo epidemiei aurre egiten dion struktura horiek, gaur egun oso ahul ditugu gurean, oso ahul ez ditugu ikusten ere ikusgarri ez dira, ze hain ahul diren struktura horiek, azkenean beste departamentu batzuk hartzen dute haien rola, haien ardura, eta horrekin pandemia bati aurre egitea saia du gure osasun sistemak. Hugo Mayor, HUko Ikerbazkeko ikerlaria, eskerrik asko, gako guzti hauek emateagatik. Mi esker zuei, ondo izan. Eta tarte bat eta solasaldiari bide emango diogu, gaurkoan Maialen Ferreira eta Carmelo Landa izango ditugu orain arte. Zugarrak daudela iordazik irteten, antzeslan ederra doainik gaude ikusten. Duela gutxi teatu dugu diska berri bat, amestutako lurraldea, zeinak dauzkan 12 abesti, horietatik 3 aurretik aterata genituenak, hau da, single moduan gara kaleratzen pandemia urte hauetan, eta hori gainontzeko eratzean berriak. Diska horretan egiten duguna da pixka bat, jarri, munduko gizarte honetan dauzkagun hainbat injustizia, sozial edo betikoa egiten duguna, abestu zen horka ez, eta pixka bat amestutako lurraldea izango izateke injustizia guzti horiek jasotzen dituen lurraldea, azken fina dela gurea. Beti pentsatu dugu, azken urteotan gainera, beti ateratzen dela bideoklip bat eta gero CD-a utzita geratzen dela hor, ez duela inork entzuten, batzuetan baina hori. Eta azkenan ikusi genuen modu bat hori, jendea entzun dezan eta ez dakit lortu dugun helburu hori, baina hori. Saiatu gara beste abestiei garrantzia ez dakit berdina, baina garrantzia gehiago ematen, eta hori izan da ideia. Hala, nik uste dut okertu egin garela. Eta egia da, ez? Taldean ikusi duguna da jendeak hasieran jarraitzen hasi zela, baina bera nekatu egin zen. Hau da, egoteaz pendiente, hori, astero, hori biegunetan entzutera, gainera ari ziren ikasten bat, eta ikasten duterako segun beste bat berria, ez da nire ustez gure ideerik oberena, eta nik uste dut ez dugula berriro errepikatuko horrelako modu bat, baina bueno. Singela aukeratzeko, nahiko arazo izan genituen talde barruan, zeren izan zen gudua zibil bat bezala. Bederatzi gara, orduan izan genuen sortea, hori. Azkenean batzuk konbentzitu zituzten besteak, baina... Eta batzuk ere zeritu genuen ez? Hori. Izan genuen, bueno. Batzuk saldu ziren.
Eta hori azkenan, ez dakit, nik ustetan badaude beste abesti batzuk, hobeagoak, bideoklipo hobeagoa egin dezakeguna, baina, bueno, hori atera dena eta aurrera. Nik uste, hobetu dugula, musikari dagokionez, hobetu dugula, orokorrean, baina nik uste ere, lehenengo diska, hori, Ander egon zen Irlandan irakasle moduan, eta hori, hortik atera zen lehenengo diska oso irlandarra zena, nik uste, edo oso Dropkick Murphys moduko diska bat zela, baina bigarren honetan, behan hartu dugu gure estiloa, edo ez dakit hirugarren diska batean zer gertatuko den, baina hori. Bigarrena agian nahiko suabeago edo melodikoago agian ere bai izan dela, eta hori. Hemendik aurrera ez dakigu etorkizanari gira, zer etorriko zaigun. Berez, orain txertan dauzkagu parat kontzertuan, hemendik hilabete batera, baina ez gara oso positiboak. Ikusten dugunez, ez dakitzen bat kontzertu bertan bera geratu zaizkigula, honengatik. Pizka bat beldur gara. Beldur gara berriro kontzertuak altzera. Gure intentzioa da hemendik aurrera dena ongi balin badoa, kontzertuak ematea, ahalik eta gehien gure musika zabaltzea. Azken finean, gure nahi duguna da, behin egin dugula kriston lana, izan daiteke hona etxarra, baina kriston lana egin dugu. Hortaz, behin hori egin dugula, behintzat, hori edatzea, jendeak ezagutzea behintzat. Zutea, gero bakoitza esango, baina puta mierda, behintzat ezagutzea, ez? Eta, hemen gaudela, azken finean hori, musikarako prest gauden talde bat, eta animatzen dugula jendea, hori, alden neurrian, ikustera etortzera, ez? Edo jarraitzera. Hemendik udarte nik uste zuzenekoa prestatu behar dugula, nahiko serio, eta gero ean nola dagoen egoera, eta kontzertuak ateratzen badira, dugu guztia jotzea. Hori da, epe laburrean daukagun helburua. Bueno, ber lortzen duzuen eta mila esker. Jode, zuri. Venga. Antola gaitezen batera, bereko jutsak gara, bakardadean ez garela jabetu zara. Antola gaitezen batera, bereko jutsak gara, bakardadean ez garela jabetu zara. Eta egunero legez, solasaldiari bide emango diogu, eta horretarako gaurko solaskideak dira alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta bestetik, Carmen Olanda, eguerdion. Eguerdion bai. Lehenik eta behin Bizkaira begira jarriko gara, gaurkoan izan ere zahar egoitzak, Bizkaiko zahar egoitzetan greba eguna izan dute, eta labe sindikatuek deituta. Gaurkoan gainera elak salatu duenez, euneko zerbitzu minimoak ezarri dira, beraz greba eskubidea kolokan guztiz jarri da, baina hainbat eskaera dituzte, Gipuzkoan gertatu bezala, zahar egoitzetan langileek duten egoera salatzeko, entzungo ditugu lab eta elako sindikatuko ordezkariak lehenik eta behin. Bi aldarrikapen argi ditugu, alde batetik ekiparazioa, langile publikoekin ekiparazioa, eta ratio justo eta dignoen aldeko aldarrikapenak ditugu. Laritzak euneko gutxieneko zerbitzuak agindu ditu, beraz ez du errespetatu langileon grebarako eskubidea. Hortxe sindikatuen aldarrikapenetako batzuk, eta horixe, berriro ere zaharretxen gaineko greba eta mobilizazioak izan ere, nola ikusten duzue egoera? Azteko sektore berezi bada, ikusten dugunez oso feminizatua langileen artean, hori da ezaugarri bat, eta asistentzia lana
gehienetan emakumeen esku izaten da, bai etxe barruan, da etxetik kanpo ez da, halako lan eremutan, hori da ezaugarri bat. Eta beraz, hor sama bikoitza daukate emakumeak. Batetik emakume direnez, oroar, hor soldata desberdintasunak egoten direlako, eta bigarrenik, behin da berriro tokatzen zailako asistentzia lana, eta hori da harrigarria bada ere, batetik funtzio sozial oso garrantzitsua betetzen duen lan bat, baina gero oso gutxi konsideratua ikuspegi laboral batetik, eta horregatik sortzen dira behin da berriro gatazkak, Gipuzkoan da Bizkaian nabarmen ez da, azken aldian luzeak izaten dira, eta patronala oso babestuta dago, hau da lehenengo ezaugarri nabarmendu behar dena, ez da, euneko zerbitzuak ipintzen ditu administrazioak zergatik, patronala laguntzeko biztan da, hor patronala dago, hori da, bigarren ezaugarria privatizazio maila oso handia dago, eta publiko omen diren residentziatan ere, zerbitzu asko ordezkatu eta pribatuen bidez egiten dira, ez da. Baldintzak nahiko drakonianoak izaten direla ikusi dugu, behin da berriro nik etxe ondoan daukat alako residentzia pribatu bat, eta harritzen hau aldundiak, hau da diputazioak nolako babesa ematen dien enpresarioei, eta irabazi helburu konkretu bat daukatenean. Oso garestiak dira hasteko, nik ikusi dut nire lagun askok eta badituzte gurasoak eta residentziatan, da, egundoko arazoa dituzte ordaintzeko, benetan kobratzen dutena eskandalo bat, nik ez dut ulertzen nola kobra daiteken horren beste, 2.000 eurotik gorako hileroko gastuak. Hau da, nik benetan iruditzen zait eskandalo bat, hori, da oso salagarria diputazioe daukaten jarrera, behintzat Gipuzkoan da Bizkaian daukaten jarrera, patronalak eta negozio pribatua babesteko, eta gero sortzen diren arazoak asistentzia ez da egokia, eta hori COVID-aren krisian ikusi dugu nabarmen. Maialen, zu hitz egiteko aukera izan duzu, langile desberdinekin, zenolako egoeratan ari dira lanean? Nik 4 langileekin hitz egin dut erreportai baterako, eta beraiek kontago indostie egoera desberdinak, ez? Bilboko eta Barakaldoko egoitzetan lan egiten dute, eta adibidez bat izateko, Goizalde Barreraz, deitzen dena Vitalita Santa Teresako langilea da, Barakaldon, eta bera kontatzen dago, egun batean, 42 pertsona zaintzen dituela. Adibidez, medikazioa eman, garbitu, dutxatu, eta ondoren gosaria eta baskaria eman. Bera bakarrik. Bera bakarrik, 42. Hau, kasu, oso harrigarria da, baina egunerokoa da, osea, ez da, hori, eta gainera, pertsona bat dutxatzeko 20 minutu ditu, eta komunera eramateko 10. Orduan, noski, ez dira, ez da makina bat modukoa, ez? Pertsona bakoitzak euren berezitasunak ditu. Adibidez, batzuk aldie eseri, beste batzuk ez, beste batzuk ogian daz. Orduan, euren lanaldiak super zailak dira, eta eurak esaten dute mentalki eta fizikoki ontxe pandemia hasiera baino txarragoa daz. Lankarga itzelak, ez? Langile falta oso nabarikoa, eta horrek ez du bakarrik eragina langileen osasun fiziko eta mentalean, baizik eta baita ere egoiliarren osasunean, ez da? Zenolako zerbitzua, zenolako zaintza eredua da hori, ez? Bai, nik uste dut, posten naiz Maialenek erreportaje hori egin duelako, edo ari da egiten, nik uste dut ona litzatekela sakontzea egoera horietan, nik, maila personalean, tokatu zait, bai lagunek gurasoak dituztelako hor, edota baita residentzia batean zegoen, oraintsu hil zen, nire aspaldiko lagun bat, bera gaixorik egon zen garai batean, diabetesa zeukan, gero hankabak kendu zioten, orduan zegoen gurpil batean zebilen eta muga zeuzkan, muga handiak, eta kasu horretan sartu zen etxe ondoan daukagun residentzia pribatu batean, eta 3.000 eurotik gorako kostoa zeukan hilero.
Eta kasu horretan, apurat unibertsitatean batzutan beka bereziekin da gertatzen den bezala, Aldundiak eman zion laguntza berezi bat. Eta gehiena ordaintzen zioten, gehiena bestela berarentzat ezinezkoa zen, zebera tabernari izandakoa zen, bizitza guztian, ez? Eta, bueno, oraintzu pandemiarekin hil zen, Baina, klaro, arek tratatzen zituen modu oso kritikoan, ez da, aztertzen zuen da. Nik eguneroia berarekin hitz egiten nuen da, kontatzen zizkean gauza harrigarriak. Gero, residentzia hori gainera ikusi du, pribatua izateaz gain, aldatu egiten dela, jabez seguruenik, izenez aldatzen dute, orain berriro ere aldatu dute, itxura apur bat aldatzen diote, baina egitura berbera da, eta asistentzia sistema langileen egoera beretsua da, ez da. Eta nik uste du, benetan hor, erreportaje bat baino gehiago beharko dela sakontzeko, zein den egoera, da zuzentzeko. Ze gizarteak ez badu parte hartzen hori hor dago, eta, bueno, nik uste oso krisi sakona daudela hor. Gainera geroz eta zaharkituagoa dagoen gizarte batean, ez da, horrelako errealitate baten aurrean egoteak, ez dakit, egoera irauli beharko litzateke, ez? Gainera pandemian zehar, behin baino gehiagotan jarri da, ez da, azaleratu da, zaintzaren behar hori, zaintza kalitatezkoa, duina izateko behar hori, batez ere adinekoen kasuan, eta egoerak ez du aldatzen. Ez, eta gainera diputazioak esan dago, ez, 2023an nahi dauela jarri 25 pertsona, gero 25 pazienteko egoitzak, ez? Eta langile hauek esaten dabe, baina zelan egon bigare pertsona bat 25 pazientekin, eta zelan lortu behar dugu hain egoitza txikiak langile gabe, osea, ez badira langile gehiago kontratatzen, hori ez da posible. Orduan, ez da bakarrik esatia bai, ezkegu modelo berri bat sortu nahi dugu, modelo hori pazientean zentratuta, baina ezin da egin pertsonak ez badituzu kontratatzen, orduan. Goitik behar aldatu beharra, ez, baina ez, teilatutik ez azten, ez da? Bai, gainera gero daude desberdintasuna handia, nik etxe ondoko aipatzen dut, hori nolabait esan lujosko aparkaleku bat kontzera daitekelako, ze hori dira, aparkalekuak. Han ikusten ditut gizajoak barrutik begira hola leio handi batzutan, da kalera begira, eta benetan aparkalekua dira. Baina beste bat ezagutzen dut hurbilean, Bidebarrieta kalean, da pisu batean dago, eta pisu etxe zahar bateko bigarren pisuan, egoera benetan materialki tamalgarrian, hango askok ezin dute kalera irten ere egin. Esan edut, baldintza fizikoak hori direlako. Eta hori daude benetan, bueno, bata residentzia da eta beste ere bai, baina ez daukate zer ikusirik, ez da, bia pribatuak bide batez esan da. Nik uste hor dagoela sakon aldatu behar den zerbait, zaharren tratamenduaz, da residentzietako politikaz, da hirugarren adina modu eufemistikoan ditzen den horren inguruan, nik uste gizarte planteamentuak aldatu behar direla errotik. Eta zaintza lanari eman behar zaio daukan, edo merezi duen konsiderazioa. Ez daukana, baina merezi duen konsiderazio laborala eta giza konsiderazio ere bai, nik uste dut. Bai, aipatu duzu, ez dakit nola ikusten duzu zuke gaia, baina gizartea ez nola ikusten ditu adineko pertsonak hortxe ere egon daiteke, ez, gakoa? Esan dagoen moduan aparkatu ditzen ditugu, orduan hori ez da ondo tratatzia, eta gainera, ezuk esan duzu moduan, presioak, egoitza hauen presioak super handixak die. Niri erreportaio honetan esaten guztie, igual habitazio konpartitu baten, da kostatzen dago 2.000 euro, 3.000 euro, baina gero fisioterapeuta kontratatzen badozu, edo psikologoa kontratatzen badozu, 5.000 euro hilabetero ordaindu zenezak orduan. Hori. Gainera, pentsa, aparkaleko esan dugu, bai, eta zuk ondo esan duzu moduan, ze konsiderazio daukagu hirugarren adina deitzen dugun horrekiko, ez da. Begira, nik esperimenturen bat egingo nuke, eta da, ipini horma baten atzean, eta entzun askotan zaitaria beraiek, nola tratatzen dituzten entzun bakarrik eta askotan ez dakizu edo ume batekin ari den edo
edo zahar batekin ari den. Horrek esan nahi du, ume txikia baliran bezala tratatuak izaten direla ere. Eta hori ez da printzipioz zaindarien akatza bakarrik da, sistema berak ze konsiderazio eskasa ematen dion pertsona adina handiko personari, ez da zaharrari. Tratatzen ditugu iaia umea balia bezala, inolako autonomiarik gabe, nortasunik gabe, eta benga, egon daitezela hor da gerrarik ez eman, ez? Nik uste eskema hori guztia aldatu beharko genukela, eta noskiz residentziak eta gero tratua oro harre. Bai, harritu zoztan langile batek esaten zauela, nik adibidez, egoten naz eurekin hitz egiten, eta nire jefiak esaten segatxik zaz horiekin hitz egiten, baina eski igual behar dauena da norbaitekin hitz egitea, ez? Ez bakarrik garbitzea. Eta normal hitz egitea. Ez umetxoa balira bezala, claro. Ez, konversazio bat eukitzia, eta hori ez daukate, ez? Ni garbitzen dut, janaria ematen dutzet, baina ez dakit ze pertsona dan, ez dakit ze pentsatzen dauen, ez dakit zer esaten dauen, zer nahi dauen, orduan. Eta beraiei ere galdetzea, ez? Zer nahi duten, nola irudikatzen duten bere zahartzaroa, beraiei ere subjektu aktibo izateko aukera hori ematea. Eta gainera hor dago, begira, nik egin nuen esperientzia bat izan nuen aipatu dudan lagunarekin, ez da, Txema, hau, adina zeukan egia da, eta gainera gurpil batean zebile mugatua fizikoki, adin horretako jentea mugatua dago, ia guztia daude oso mugatuta, baina esate baterako burua oso argia eduki dezakete. Txema honek esate baterako irakurle fina da, edo hil zen arte, eta trukatzen genituen liburua, komentatzen genituen, eta berak egundoko aktibidade intelektuala zeukan. Hori ez da baloratzen, eukitzen dira hor, jesarliku batean geldi kaleari begira, eta gehienez telebista ipintzen zaio ordu batzutan, ez. Nik uste dut, arazo handi badagoela hor. Hausnarketa hemen utziko dugu, beste gai bati helduko digu, izan ere atzokoan aurkeztu zituzten Iruñean, 7 unitate didaktiko ikastetxeetan memoria eta terrorismoaren prebentziorako lanketa egiteko, nork aurkeztu zuen, zuzen Espainiako Gobernuko Barne Ministroak eta baita ere Hezkuntza Ministerioak, beraiek ondu dituzte unitate didaktiko hauek, entzungo dugu lehenik eta behin Maria Txibite, Nafarroako presidentea, eta baita ere Tasio Arrizabalaga, egiari zorreko kidearen irakurketa. Consideramos un material necesario que se une a otras iniciativas que también estamos desarrollando en nuestras aulas. Que el terrorismo, la historia, lo que es, lo que implica, lo que fue, esté en las aulas es imprescindible para construir una sociedad plenamente democrática. Por eso, ese testimonio personal está también en las aulas en nuestra comunidad, porque la labor didáctica cobra más sentido, si cabe, con la historia contada en primera persona. Tamalez, Eusko Jaurlaritzak orain urte batzuk aurkeztu zuen eren unitate didaktikoari egin genion kritika berdina egin beharran gaude momentu honetan, ezta? Uste dugu horrelako ekimenak oso baliagarriak izan badirela, baina tamalez ikuspegi partzial bat eta errealitatearen parte oso bat eta urratu dian eskubide urraketa guztiak aintzat hartzen ez dituzten unitate didaktikoak eta planteamenduak uste dugu bizikidetzaren kontrako erasolarri bat bilakatu daitezkela eta errealitatearen eta urratutako eskubideen bisio partzial bat bakarrik eskaintzen duten ekimenak tamalez usten dugu gehiago erantzuten diotela errelatoaren batalla deitzen zaion horri, ezta, gertatutakoaren inguruko ikuskera konkretu baten inguruko ideia baten defensei, eta ez horren beste, beste balore didaktikoago batzuei. Hortxe entzun ditugu, Maria Txibite eta baita ere Tasio Arrizabalaga. Ez dakit, unitate didaktiko hori zehazki muginean zer dagoen ikusteko aukerarik izan duzuen, baina erabideek horren gaineko informazioa eman dute dagoeneko, ez? Eta esaterako aipatu dute, DBH-en ez dela aipatzen galen existitu denik, ezta? Tasiok egiten zuen salaketaren harira. Ez dakit honek 2021 urtean, ez? Bizikidetzaz geroz eta gehiago hitz egiten den honetan, zenolako lekua duen, ez? Bai, ez da aipatzen DBH-en eta gero batxilergoan aipatzen dana da ez datorrela bat ultra ideologiarekin, galak,
eta 27 pertsona ere hil zituztela. Eta torturak, eta beste informaziorik ez da ematen. Eta frogatu ezin diren hilketak, nik badakit orokorrean jakintasun handia dagoela ikastetxetan. Nik holan bizi izan dut. Ni beti esaten dut, 1917ko Errusiar iraultza ikasten dugula, baina ez dakigula zer pasau da Euskal Herrixan, oindala 30 edo 40 urte. Orduan, bai, gauza hori buruz ikastia oso garrantzitsua da, baina bera Tasio esan dago moduan, ez da bakarrik ikuspegi partzial bat erakutsi biharrez. Nire ustez gazteek merezi dute benetazko errealitatea ikastia. Hor, ni egon naiz begiratzen ere, eduki buruz da, argitaratu dutena, nik ez dakit hori konpletoa den, baina ematen duen soslaia benetan harrigarria da, baina lehenengo harritu nauena da, nortzuk dabiltzan hori sukaldatzen, hau da, prestatu duen hori, klaro. Halako kasuetan, gaiak eztabaidagarria direnean, eta sakonak, eta garrantzitsua direnean, horren prestatzailea edo sukaldaria baldin bada epaile eta parte eraberean, eta itzioko bat egiten ari naiz, hau da, baldin bada barne ministroa eta gainera epaile izandakoa eta torturen babesa praktikatutakoa, Grande Marlaska jauna, da ez du nik esaten, baizik eta Europako Tribunalek esan zuten, ez dauka inolako legitimaziorik, terrorismoa hitz egin dezake, baina berak unidade didaktikoa prestatzeko mesedez. Hau da, nik uste dut, estatu terrorismoaren babesle edo praktikatzaile izan denak nola emango ditu ikasgaiak terrorismoari buruz, ezta? Eta zer egiten du, logikaz, estatu terrorismoa izkutatu. Eta hori da, kasu honetan egiten dena, hau da, galez aipatzea, eta ez bakarrik gal, oro har torturak eta egoera hori ez aipatzea, benetan da izugarria. Nik uste, dala hain zuzen, adoktrinamendu eta manipulazio benetan salagarri bat egiten ari dena. Egiari Zorreko ordezkariak esan du, eta arrazoi osoz, da ezagutza osoz. Claro, txibite PSOEkoa da, eta Grande Marlaska PSOErekin bat eginda dago. Azken finean, jatetxe berean sukaldatzen da, dana ez da, eta nahi dute gero dano jatea horretatik, nik ez dut hori jango, egi esateko. Da iruditzen zait oso salagarria, halako manipulazio bat egitea ikasleekin, gainera adin horretako ikasleekin. Gaia oso garrantzitsua da, baina lehenengo galderak izan beharko lirateke, zergatik sortzen dira terrorismo deitzen diren talde horiek, ze esplikazio dauka horrek, zergatik sortzen da eta frankismoan, adibidez, eta sortu aurretik ez egon terrorismorik, hau da, zer da Frankok egin zuen Gernikan, edo hori terrorismoa da, zer da, edo gerra legitimoa da, azgaitezen hortik, ez da. Baina hori ondo prestatzeko, egin beharko izateke seguruenik unibertsitate distantzitatik, hau da, jende batetik profesionala horretan, eta bestetik objetibotasun maila bat, edo zintzotasun maila bat daukana. Niri Grande Marlaskak ez dit merezi errespeturik, ze ikusten dut ez daukala zintzotasunik. Berak babestu egin ditu behin da berriro torturak epailea zela. Eta berak eta beste batzu bere ingurukoak, Garzon adibidez, ordan. Jende horrek ezin du lekziorik eman, ze parte izan direlako eta ezin dira epaile izan. Parkatu, ezin dira epaile izan dut, are gutxiago irakasle. Are gutxiago irakasle. Ez que gauzia da hori, eurek hau adierazten dute eta hau presentatzen dute ez, eta Espainia mailan super ondo ikusita dau. Ez, azkenean eta ikastetxetara helduko da, ez? Eta informazioa aukiko dute. Gau, ez que nik badakit hori, nire egunkaria Espainia mailan irakurtzen dalako, ez? Eta Navarrako lankideak erreportai asko atera dute honi buruz. Eta noski, jendeak Espainia mailan super ondo jasotzen dau, ez? Eta hori harritzekoa data. Eta galdera nik orain, eta uste oso hori dala modua jenteak uler desan zer gertatzen den da zer gertatu den Euskal Herrian?
Ba ez noski, hori da. Orduan sei ikasgai ematen zaie. Zer eskaintzen da hor? Hor ez da formaziorik eskaintzen. Hor nik uste dut manipulazio naskagarri bat eskaintzen dela, eta hori oso kezkagarria da, hori egitea ikastetxeetan, nik uste dut. Hementxe, utziko dugu gaurko solasaldia, ez dugu gehiagorako denborarik, hurrengoan gehiago, Carmelo Aranda eta Maialen Ferreira, ezkerrik asko beste behin, beste astearte bat gurekin egotegatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan. Ez Olentzerori eta ez Mari Domingiri, ez erregei, ez eta Papa Noeli ere. Aurtengo gabonetan eskatu zure desioa Euskalteli. Euskaltelen bezeroentzat bakarrik Kopo Fainek izirulite bosge, hilean 15 euro soilik ordainduta. Eskuratu dendetan edo euskaltel.eusen. Haupa, deportez arrasatetik, hasi gaitezen berriro aurkezten bizi musika.